Gogoan ditut gazteago nintzela bereziki aitarekin nituen solasaldiak. Bera, enpresakintzan lizentziatua izanik, alor honen inguruan jakin mina piztu zidaten solasaldiak. Sarri, nire burua aitaren alboan lanean irudikatzera ere heldu nintzen. Oraindik baina, ez nuen argi zer egingo nuen etorkizunean. 18 urte bete nituenean, aurrez piztutako jakin minari tiraka, Mondragon Unibertsitateko enpresagintza fakultatera jo nuen, eta bertan enpresen administrazioa eta zuzendaritza gradua ikasteko eredu berritzaile bat aurkeztu zidaten, maigade zuen izena. Maigade graduan, kudeaketan eta zuzendaritzan oinarrizko diren ikasgaiak lantzeaz gain, lehenengo mailatik hasita, unibertsitateko bizipena eta enpresan egonaldia tartekatu ahal izan ditu. Eredu dual honi esker, 3 urte daramatzat lanean Laboral Kutxan. Eredu dualak enpresako eta unibertsitateko ikasgaiak elkarren osagarri izatea eskatzen du, eta hartara, urterik urtera, enpresan dudan rola aldatzen joan da. Lehenengo mailan balioen departamentuan egin nuen lan. Besteak beste, bezeroei enpresa ezberdinen batzar orokorren deialdiak edota akzioen eskualdatzeak jakinarazten nizkien. Bigarren mailan Eskoriatzako bulegoan egon nintzen. Bezeroekin harreman zuzena zer zen ikasteko. Izan ere, lehiatilan egin nuen lan. Eta 3. urtea dudan honetan, marketing arean nago. Hain zuzen ere, bezeroen segmentazioan. Bertan, bezeroentzako promozioak, kanpainak egiten ditugu. Azken urte honetan, atzerreko esperientzia bat bizitzeko aukera ere izan dut. Manchesterren egon naiz beste ikaskide batzuekin. Bertan, ikasgelara joateaz gain, tailerrak eta talde lanak burutu ditugu. Baita, praktikotasuna bultzatzen duten metodoak ikasi ere. Konferentzia batean parte hartu dugu, eta bertako hainbat enpresa ezagutzeko aukera izan dugu. Inoiz ez da jakiten etorkizunak zer eskainiko digun, baina iraganean egindako bideak noranzkoa zuzentzen laguntzen digu. Platonek zioenez, ikasi eta dakiena praktikatzen ez duena, goldatu eta eriten ez duena bezalakoa da. Nik ereiten jarraitu nahi dut, ahalik eta gehien ikasi ahal izateko.